Guztion artean zabaldu dugun mezua, iritsiko da, iritsi ezpada Kataluniara. Eta katalanek ezker honeko hitzak itzuli dizkigute bueltan. Jarraian, badugu sorpresa bat zuentzat. Mezu bat entzungo dugu, eta ez edonorena. Zuekin guztiokin, Kataluniako Parlamentuko presidentia Carme Forcadell. Amigas y amigos de Euskadi, muchas gracias por vuestro apoyo al referéndum que vamos a celebrar el próximo 1 de octubre en Cataluña. Es muy importante para nosotros contar con vuestro apoyo para cuando nosotros decidamos de forma democrática, de forma pacífica nuestro futuro. Entendemos que no hay democracia en un Estado que persigue penalmente el debate de las ideas, que no hay libertad en un Estado que obliga a los pueblos que forman partes de él a estar en este Estado. Entenem que no hi ha democràcia en un Estat que no et permet exercir els drets fonamentals com és el dret a vot. Per això és molt important per nosaltres comptar amb el vostre suport per quan el dia 1 d'octubre anem a votar lliurement i democràticament per decidir el nostre futur. Moltíssimes gràcies. Eskerrik asko. Agure zahar batek zion bere etxe ondoa, Goiz lantegira irtetzen nintzanea. Hala, jarraitxo. Gazte ikusten gure ezala zein dan, Ze irudi, ez badu herri bagara, bertan erabaki nahi dugu. gogera. Bada garaia oraintxe, ozen! Guztiok batera saiatura botatzera, ikusiko dek nola laizter eroriko dan, ikuntzako gortikan laguntzakin. Hemendikan ikusiko dek nola laizter eroriko dan. Baina denbora badoa nekea zaigu hasi, Mezuak zartatu zaizkit eta indarrak utzi. Lalabe ezabaitaka. Karga baduko raindi, herri zarna zahartzeko ezaigun elkarrekin bat. Kendu aterkiak eta guazen. Guztiok batera saiatura botatzera, ikusiko dek nola laizter eroriko dan, ikuntzako gorortikan laguntzanik hemendikan, ikusiko dek nola laizter eroriko dan. Agure zarra falta da bere etxe ondotik, haize txar batek hartu da eraman du hemendik. Hau batzuk ikusten ditu eta inguraturik, agure zarren kanta nahi diete. Venga, uteno dakigu eta. Baina guztiok batera
saiatu gura botatzera, Usteltzen hasia da bota, laizter eroriko da. ikuntza gogortikan, Bultzanik hemendikan ikusiko den nola laizter eroriko da. ikuntza gogortikan, bultzanik hemendikan, ikusiko den nola laizter eroriko da. Harto! Herri baten indarra! Ciao, ciao,